Mugikorra konfiguratzeko, telefonoaren teklatua atera behar duzu. Horretarako, sakatu ukipen pantailaren beheko erdialdean dagoen ikonoa edo arrastatu QWERTY teklatua. Orain, sakatu asterisko 120 laukitxoa eta deitzeko botoia. Eta konfigurazioa martxan dagoela dioen mezu bat agertuko da. Gero, mezu ugari iritsiko zaizkizu. Ireki lehenengoa. Doikuntzetarako pina eskatuko dizu. Markatu bat, eta sakatu aceptar. Orain, joan opciones aukerara, eta guardar talean ajustes predeterminados bezala ezarri nahi duzun galdetuko dizu. Hautatu sí. Gero, errepikatu prozesu bera gainerako mezuekin. Internetera sartzen zaren bakoitzean, nola konektatu galdetzea nahi baduzu, hau egin behar du. Joan hona, menu, ajustes, conectividad, eta sakatu destinos de red. Sin categorizar izeneko puntu bat ikusiko duzu. Sartu, eta Nokia terminal honek eskaintzen dizkizun 3 profilak ikusiko dituzu. WAP, GPRS, MMS datos eta Internet. Jarri Internet profilaren gainean, sakatu opciones, eta gero organizar. Eta azkenik, mover a otros destinatarios. Hautatu Internet, eta sakatu berriro berresteko. Orain, jarri MMS datos aukeraren gainean, eta errepikatu prozesu bera. Opciones, organizar, eta mover a otros destinatarios. Hautatu MMS eta interneteko konexioa eta multimedia mezuak bidaltzeko aukera konfiguratuta geldituko dira.